Pasaden astean sutei aurre hartzeko astea izan zen Bermeon. Herriko ikastetxe eta elkarteak suhiltzaile eta herri babeseko kideen aldetik bertatik bertara suteak nola aurreikusi eta suteen aurrean zer egin behar den ezagutzeko aukera izan dute. Goiko plazan era desberdinetako ikastaro eta adibideak izan dira ikasleentzako eta bermeotarrentzako. Aritza Baroa Bermeoko alkateak eta suhiltzaileek azalpenak eman dizkigute. Bueno, jakin dakizuen moduen aste guztien zehar Bermeoko udalak bultzatuta eta Mafre fundazioegaz batera eta APTB elkartiegaz batera sutiei aurre hartzeko kanpaina bat martxan ipini dugu. Esandako moduen eta zabalkunde egin da moduen aste guztien zehar sutien prebentzioe landuteko hainbat hitzaldi antolatu die, herriko talde desberdinetara bideraturiko hainbat hitzaldi antolatu die eta herriko ikastetxiekaz be hitzaldi horrek zabaldu die, eta bide horretatik han azaldu dien konzeptu teorikuek eta han ikusi dien ikusentzunezko material horrek kontutan hartuta eta beti be kontutan hartuta prebentzioko lanketa bat egin gure dela. Ekimen hau enkajaten dugu Bermeotarron bizikalidadie hobetzeko estrategizen barruen, Bermeotarron bizikalidadie eta segurtasune benetan ardatz garrantzitsu etizelakon udal gobernu honentzako eta herritar guztientzako izan be, danok goguen eukiko dugu 2013en zehar bizi izan gendun zute, Aldezarrien bizi izan gendun zute hori, da ez hori bakarrik, geure etxe bizitzatan zoritxarrez sortzen dizen zute horre kontutan okintza, garrantzitsue iritsi zen dugulako zutei aurre hartzeko aste hau martxan imitzi eta ekintza desberdin horrek martxan ipintzie. Aukera pare bakue sortu jaku antolatzaile honei esker eta herri babesak aurkeztu dozkun kolaborazio horreri esker, eta hortitator ekimen hau, 350 ikasletik gora pasako diez, goizez eta arratsaldez, eta ez hori bakarrik. Horretaz gain, hitzaldizetan parte hartu dauen herriko elkarte desberdinetako kidiepe parte hartuko daue. Nik uste dut hemen gaur gauzen antolatzaile guztiok argi ikusten dugune da, zutien aurrien neurririko biena prebentzioe dela eta bide horretatik datorrau. Ezagututera alde batetik zelako jarrerak euki behar dugu zen prebentzio horretan, eta beste alde batetik ezagutzera bebai zeintzut izen zerbitzuetako guzenak eta zerbitzu profesional honek ze biharritzen dauen ze tresna dakoien bihar hori eitzeko. Hori da ekimen honen helburue. Beraz, nik amaitzu barriro eskerrak emonez bai Mafre fundazioeri, bai APTBeri eta baitxe gure herri babesari hau posible egin dauielako, eta ardatz estrategiko honetan danok sensibiliz eta gauzelakon, sensibilizazio hori landuten segidu bidulakon, hau lehenengo urrats batalakon, honez jarraipen bat euki behar dauelako, eta aste guztien landudun teoria hori hemen gaur praktikan imitzeko aukeri eukiko dugulakon. Bermeotarron bizikalidadie hobetuti izan bide helburue, gure segurtasune hobetuti izan bide helburue, eta aukera pare bakue daku horretarako. Beraz, gonbidapen aluzatute dau eta gozatu daigun ekimen honetaz. Lehenengo da prebentzioa. Zuteak sorrez daitezen. Orduan, zer egin behar dugu? Ebitau, arrisku dagoen akzioak edo zitazioak. Adibidez, etxean entxufeak ez sobrekargatu, sukaldean gauzak ondo egin, eta adibidez zartagina hartzen badu zua, estali batekin, estaltzea eta inoiz ez bota ura, halako gauzak hori egiten dugu eta hori umei kontatzen diegu. Hori da, lehenengo gauza, zua ez sortzeko. Hori da itzaltzeko erarik onena, ezta? Baina gero, zeozer, zoritxarrez gertatzen bada, zer egin? Etxean badaude, eta ikuste, azten bada zute bat, zer egin behar dugu? Saiatu amatatzen. Eta ezin badugu, beti gauza importanteena da, atea itxi. Ezin badugu amatau, irten, atea itxi, kanpora joan, eta bat bi deitzea. Hori da, garrantzitsuena. Hori, irten, posible bada. Igual, ezin dugu irten, zeke gehiago dago, eta zuagatik ezin gara irten, etxetik. Zer egin behar dugu? Sartu, gela batean, itxi atea, eta lehiatik abisatu, besteak jakiteko gu hor gaudela. Hori da garrantzitsuena.
Alba dugu irten. Eta ezin badugu irten, geratu, itxi ate guztiak, zute eta gure artean ate guztiak itxi eta itxaron. Eta gongo gara asalbu seguru. Bale? Hori da, zute batean, arriskutsuena, bueno, a ber, sua beraz arriskutsua da, baina arriskutsuena da kea. Orduan, beti ketik ies egin behar dugu. Eta hori, eskaileretatik atera nahi dugunean, eta eskailera kez beteta dago, hoberena da etxean geratzea. Etxean geratu, hori, ateak itxi, zutea eta gure artean, nahi eta hainbeste ate itxi, eta leiho batetik hori, ikusaraztea, jendea jakiteko, ez sartu bainu gelan, ze hor inork ez du jakingo etxean gaudela. Eta leiho batetik, ikusten, asomatzen bagara, hor ikusiko gaitu eta jendea jakingo du. Gu suitzaleak etxera iristen garenean, ja jakingo dugu, sosdeiatik abisatuko digute, hori, pertsona bat harrapatuta dago edo leiho batean dagola laguntza eskatzen. Eta gero, etxetik irtetzen garenean, beti atea itxi, hartu hiltzak, eta gero, suhiltzaileak iristen denean, beti egitzak eman, gauzak erreza egiteko suhiltzailei. Hitzak eta informazioa. Informazioa oso garrantzitsua da. Leku batera iristen garenean, norbait badago eta esaten digu, bitu, zutea nere etxean da, bigarren pisuan bizi naiz, hauek dira giltzak eta zutea, ez dakit, sukaldean izan da, eta sartzen zarenean eskumara. Guretzat hori oso abantaila handia da. Orduan informazio hori guk jakitea ere oso garrantzitsua da. Hori da, horrek dira, beti, zuteari ateak itxi, eta oso importantea da, etxean ke detektorea eukitzea. Hori da oso garrantzitsua ere.